Proiektu Eusek aurkezten du Jolasak eta Solasak. Zenbat behatz? Begira, Auritz, bihar Anariren kontzertua dago eta asteburuan bideo tailerra. Utziko diazu mobile. Gorda ingo du mobila, ados? Eta jolastuko gara historio-mistorioka? Euritan bezala. Bai, ni hasiko naiz. Bai? Historio-mistorio atz. 200 zorri eta 200 bartz. Gainean dituenak egingo du atz. Zenbat behatz? 0. Bai, asmatu duzu. Oain zure txanda. Historio-mistorio atz. 200 zorri eta 200 bartz. Gainean dituenak egingo du atz. Zenbat behatz? 3. Ez, 4. Historio-mistorio atz. 200 zorri eta 200 bartz. Gainean dituenak eginen du atz. Zenbat behatz? 1. Uts. Auritz, zure txanda.